jolasaren txanda iritsi da. Badukagu Kimetz, hemen gurekin, bete ikartzen digula zerbait. Eske Kimetzekin igual Bai, kostatu barko kontuz, naiz pixka. kontuz. Kimetzekin, Asko, baina asko ere ez. Bai. Osea, Ikusiko bai, dugu baina ez. zer ekartzen digun. Ikusiko dugu. Batzen. Kaixo nire kalasker maiteak! Zer moduz Jokin? Zer moduz daude? Egira, badakigu asko gustatzen zaizkizula loreak, eta niri asko gustatzen zaizkit erronkak. Gaurko saria irabazteko, erronka bikaina prestatu dizuet. Bai, ginkana polit bat egingo dugu. Ginkana, eh? 3 jolasez osatutakoa. Zailtasun bat izango duzue. 3ak eskuetatik helduta egon beharko duzue, joko guztietan zehar. Beti zailtasuna. Bai. Bai. Beraz, zuek pres balima zaudete, eta etxean ere pres badaude. Guazen jolaserekin. Bueno, irukote, ginkana astera doa eta lehenengo jolasa hemen daukagu. Uztaila zuen gorputzetatik pasa beharko duzue, aritzeraino iritsi arte, eta gero itzuli egin beharko duzue. Aneperen, eskura iritsi arte. 3, 2, 1, guazen! Epa! Bueno, nahiko ondo azitzarete, nahiko azkartzat, agian beste buelta gehiago jarriko ditut, nahiko azkarraritzarete. Oso ondo hori, hori da, eta orain joko. Hortxe da, uztaila. Oso azkarraritzarete, hemen txaituzue edalontziak eta iskinetako biak golpetxo bat emanda buelta eman beharko diozue. Eta orduan, Jokinek globoietako bat hartu puztu eta pilatu egin beharko dituzu edalontziak. Ados? 3, 2, 1, guazen! Epa! Ea, ba... Jokin ez dakit ni pilatuta entzun nire aurkitu behar da. Da, hortxe dut. Venga, ba, jarraitu orduan. Lortu arte. Oso ondo, Jokin azkar aritu da, lehen aukeran ja egin du. Alduzu, esperantza da azkena galtzen dena. Zori bat! Oso ondo, neurtu presioa zehazki eta oso ondo haupa egin duzue. Soka hau emango dizuet eta askatu egin beharko duzue Jokinen agindupean. Bai? 3, 2, 1, guazen! Bale, zuk eutxi hola zenun bezala, zuk ireki erditik. Hori da? Gutizu hor potxoko hori, hori altza? Potxoko hori. Venga, denbora amaitzen ari da, Venga. Eman, ja dago. Zela ez duzu esaririk izango, Venga, Jokin. Kontuz ez tiratu iskinetatik. Hori da, maravilla, ikusten da. Ja gaude, ba, 10 segundu geratzen dira! Venga, irukote! Tirar! Bale. Azkeneko? Ja dago, ja. 6, 5, Polikio. Egon izerditan, baitasuna egite. Izerditan baina benetan, Bueno, Jokin, hementxe dago zure oparia. Doble sarta, Bueno, iruena da opari hau, iruena. Claro, iruena baina. Benetakoak dira, Benetakoak dira.